Aurreratu dizu egun bezala, Pello Gutierrez dugu oraingoan gurekin, zinemagilea eta ekoizlea. Kaixo, Pello, zer moduz? Kaixo, ondo, ondo, oso pozik hemen egoteekin. Zinemaldiaren bigarren eguna, zinemaldi berezia urtengoa, ez? Bueno, batetik, aita falta dugulako, otsailean hiltzelako, baina bestetik ere, Irizar sariko epaimaikide zaitugulako. Bai, nik uste eta urtengo zinemaldia oso intensoa izango dela, bai emozionalki alde batetik, baina baita lan kargarengatik ere, oso gauza desberdin asko egin barki izango ditu dalako zinemaldian. Zer egin hoien artean, bueno, gaur eta bihar, zinemira sailean, zure aitaren paseko txoriak lana izanen dugu ikusgai, joan entzara, bertan izanen zaitugu? Bai, horre ongo naiz aurkezten. Oantxe jo naiz pase teknikoa egin dugu ikustea dela teknikoki dena ondo dagon. Bermatu eta, dezakegu bai, dena ongi dagoela, ezta? Bai, ondo. Eta bai, horre ongo geha, bai ama eta biok. Eta gero solasaldian ere, Donosti eta Iruneko harrera sareko jendea ere etorriko da, ba, gaiari buruz hitzaiteko zen. Nik uste batez ere filmaren ondoren jendeak gaiari buruzko galderak eukiko ditula eta bai, haiek egongo dira. Beren presentzia orduan izanen da. Paseko txoriaken Afrikatik etorritako errefuxiatuak eta gero ba, Irungo harrera taldekoak eta... Batez ere, bai, Donosti eta Iruneko herritarren harrera sareari buruzko dokumentala da. Nik beti esaten da dokumentala urgentziaz egin zuela aitak bi gauzengatik. Alde batetik berak operazio larri bat zeukan edo garrantzitsu bat zeukan eta berak oso azkar bukatu nahi izan zuen filma operazioa baino lehen bai. eta azkenean gainera arrazoi izan zuen ze operazioa operazioatzen gaizki jo baina horre bai. Lotutako gauza batengatik azkenan hile egin zen aita. Eta beraz berak bai altzuen ahal izan zuen filma bukatu operazioa baino lehen. Baina bestalde ere urgentziaz egin zuen ze emergentzia egoera bati buruzko filma da, etorkinak batean duela urtebete Gipuzkoara etortzen hasi zirenean eta instituzioek babesik eta laguntzarik emateko aukerarik ez zutenez, herritarrak elkartu ziren hola urgentziazko egoera honi aurre egiteko eta hori kontatu beharra zegon. Eta egia da, igual gauza oso konkretu bada eta berehalako erantzuna behar duela. Eta etzen dokumental bat, urte askotan grabatzekoa eta egitekoa, baizik eta hiru hilabetetan egin zuen hola urgentziazko lan bezala. Zinemaldiaren aurretik proiektatu da, bai? Zer nolako harrera izan du? Ona, hemen Donostian Giza Eskubideen Zinemaldian estrenatu zen, gero ere kanpoan ibili da Bartzelonan eta beste zinemaldi batzutan, eta baita ere harrera sarearen barnean eta egin diren proiektzio batzutan, eta egia esan orain, zinemaldia eta gero hasiko dira urria eta azaroan bat ozola proiektzio gehiago. Eta bai, oza, noski, harrera ona badu, ze, egia da bertako errealitate bat aurkezten du, eta jende askok sentitzen du errealitate hori kontatu beharra dagoela, ez, eta filmak hori egiten du. Iaz izan genuen hemen zuraita izateko plazerra, eta beti ere esaten zuen, etortzen zen aldiro urduri egoten zela, baina 11. urtea du zinemira sailak, eta zuraitak, okerrez bagaude, 13 lan aurkezten ditu. Bai, nik ere ez dakat ziur zenbaki esakta, baina aurrekoan ere nik kontatzen ibili nintzen, eta bai ez uste dut. Ze aurretik, zinemira sailaren aurretik, bai egontzen Euskal Zinearen egunak eta horrelako zeak, orduan zinemaldian behintzat hainbat lan, bai. Azkeneko hau esan duzu urgentziaz eta bukatu nahi esan zuela, zuk badakizu edo esan zizun zure aitak noizbait jorratu nahiko lukeen gairen bat edo zerbait ere eta zintzilik gelditu den horietakoren bat, badau? Ba... Egia esan, azken lan hau egin baino lehen, zen normalean, karo, aitak oso prolifikoa zen hortan, ez? Ia urtero filma bat egiten zuen. Baina bai eukizuen garai bat, gaiik aurkitzen ez zuena, eta hortz egon, ez dakit zer egin, eta hasi zen, egin zituen pare bat saiekera bi gai oso desberdinekin, eta ez zioten gehiegi funtzionatu, edo etzen gustora gelditu, eta erdi aparkatuak utzi zituen. Eta gero, justo nik, kasualidadez, edo berlan kontuan gatik, Iruneko
harrera sarrerakoekin harreman eduki nuen eta bai. Eta berari esan nion, jo, baina hau zuretzako gai perfektua da eta bera bere kontura juntzen ja hasitzen Lakaxita gaztetxera joaten eta hontan azken hontan bai normalean ez baino azken hontan bai baino bai utzi zituen beste bi gai hoiek hasita ez dakit gero jarraitzeko intentziarekin edo baino beintzat aparkatu egin zituen. Esan dugu hasieran ere, aurten zinemalian beste zeregin bat baduzula, Irizar Sariko epaimaikide zara, guru? Bai. Zer moduz? Ondo, egia esan oso talde polita bildu gera, Sara Hernandez eta Aide Rodriguezekin batera nago. Ezagutzen zenitun aurretik? Sararekin bai, neukan harremana, Eider bere lana eta ezagutzen bai. Duen, baina bera pertsonalki ez, eta egia esan, nik bentsat esango nuke oso talde polita egiten degula, oso ondo eramaten garela hirugon artean, eta oraingoz bentsat ikusi ditugun filmeekin oso ados gaude gure erabakietan. Bueno, ez da gutxi, baina agenda ere izanen duzu, zuen agenda izanen da, ez? Bai, 9 film dazkagu ikusteko. Baina, bueno, nik kuriosa da, ze zinemalditik deitu zidatenean paima egizateko esan nien, oso pozik egingo nula, eta gainera, ez zitzaidala esfortzu estrarik egingo, ze filma horiek nik neuk ikusiko nituela claro, zinemaldian claro. Zehar, seguru, orduan, bueno, lan hori egin da eukiko nuen. Bestetik, Zazpiterde ikoiztetxean zaude, David eta Iñakirekin batera. Orain aurreratzen alduzu edo beste proiekturen batean zabiltzate edo zertan zabiltzate? Ba, orain txedakagu, orain hasi gara moitzen, La Via Flotante deitzen den proiektu bat, zan Iruñako Punto de Vista Festivalaren barne ingenuen proiektu bat, dokumental experimental bada. Eta orain hasi da hola pixka mugitzen. Badauzkagu hola estrenoa egiteko hola zinemaldiren bat, baina oraindik esan digute ezin dute ezin dugula esan. Ezin dizue deus ere aurreratu. Hori da, nun emango den. Guk zerbait esan nahi genuen, baina. Eta gero proiektu berriak baditu hola oraindik hasten, ez, prestatzen. Baitare animaziozko lan bat egingo dugu, lehenengo aldiz hola guk, ea, lopasak, animazioak denbora eta diru asko eskatzen du, ordu nor gaude orain. Ba hori, diru bilketa prozesuan eta bar, baina ematen du. Lehenengoa baldin bada ere, beti bai. Zailtasun gehiago agian, bai, ez? Hori da. Bueno, iritsiko da. Bai, bueno, zorterik onena, bai zuen urrengo proiektuetan, bai orain, aber bukatzen duzuen hiruek, esan nahi dut Irizar Sarian ere batera, erabaki berdintxuekin, baina gozatu zinemaz. Hori egingo dugu, estarako gaude hemen, osake, bai. Eskerrik asko, Pello, gurean izateagatik, Eskerrik asko zuei. Zorte hor.